langileen ordezkariek. Juanjo Hermoso de Mendoza enpresa batzordeko presidentea. Pues el objetivo también que es fundamental, que se amplíe, que se flexibilice el plazo y que no se active el periodo de consultas el 16 de junio. Espainiako gobernuarekin izandako bileran euren aldarrikapenekin bat egiten zuela exekutiboa gogoratu du langileen ordezkariak. Madrilek enpresaren Alemaniako zuzendaritzarekin ireki duen interlokuzio zuzenak zer emango duen zain jarraitzen dute. Nafarroko gobernuari dagokionez, enpresaren zuzendaritzaren praktika txarraz kargu hartuko diola azaldu dute langileek. Aurrera bisu garai hau ez delakoari egoki kudeatzen eta legediaren arabera itxierari alternatibak ere mahai gainean jarri beharko lituzkelako BSH-ek. Eta Basaurin beste 3 lanuz iragarri dituzte Bridgestoneko langilek kaleratzen aurka apirilaren 24, 25 eta 26 izango dira. Atzokoan langileen 100% babestu zuten greba. Borrokan jarraitzeko dei eginez, amaitu zituzten astearte honetako konzentrazioak langilek eta hoiei erantzutera datoz deialdi berriak. Enpresaren zuzendaritzak atzera egiteko asmorik ez duelako erakutsi Igormena. Onakiteko guk esan geuntzena dala numeroak kanbio egin behar direla, ze oin dauen numeroak eta beharra eroaten danez Poloniara, ez dauela etorkizuneko planik ezin dala. Perilako 24etik maiatzako eta 11 arte, ja greba sartute, ze 25ean eukingu asamblea general o langile guztiekaz, eta horre egingo dugule berba, purbete animoak eta zelan dauzen, eta ja ze movimientoak egingo dugu zen 24etik eurrera. Zuzendaritzak iragarretako planaren arabera, langileen ehuneko 40 ingururi eragingo lioken kaleratze plan bat da. Mahai gainean dagoena guztira 325 bat langileren kaleratzea bilatzen du zuzendaritzak. Eta Labek salatu du bide batez osalanen formakuntzetan jarrera matxistak, arrazistak eta antisindikalak izan direla. Sindikatuko 2 delegaturen arabera azpi kontratatutako enpresa bateko irakasleak etengabean egin zituen iruzkin desegokiak. Gainera, gertatutakoa estaltzen saiatzea ere egotzin diote osalani Oñatzaizpuru. Labeko 2 delegatuk osalanek eskaintzen dituen prestakuntza saio batean gertaturikoa salatu dute, irakaslearen iruzkin, matxista, xenofobo eta sindikatuaren aurkakoak egin zituela diote eta osalan ordutik bagaia estaltzen saiatu dela. 18 delegatu zeuden, formakuntza saio hartan Labeko 2 eta egoeraren aurrean haietako batek ere alde egin zuen, besteak amaierara arte eutsi zion eta bukatzerakoan sindikatuko arduradunekin harremanetan jarri ziren gertaturikoaren berri emateko. Kurtsoa enpresen ikuspuntutik jorratu zuela adierazi zuten, iritzi politikoak eman zituela eta ez zuela ia edukirik eman, baizik eta bere pasadizo pertsonalak kontatu zituela. Osalani gertaturikoa ikertzeko eskatu zion eta abenduaren erdialdean eraman zuen gaia erakundeko formakuntza batzordera. Enpresako prebentzio delegatuek euren jarduera egin alizateko formakuntza bat jaso behar izaten dute osalanen bidez. Zati bat sindikatuak ematen dute, baina beste bat, osalanek azpi kontrataturiko enpresa pribatuak eta zerbitzu hori publifikatu beharko litzatekeela Euskal Autonomia Erkidegoan dio Lab sindikatuak. Nafarroan hala baita formakuntza hori osalaneko teknikariek berak ematen dutelako. Halaber salatu du Jaurlaritzak Labek lan osasuna kudeatzeko duen modua eta zuzenean lotu du istripu tasarekin eta laneko gaitzen indize onargaitzarekin. Eta zuzen ere lan istripu hilgarri baten inguruan hitz egin behar ere, astelenean 57 urteko garraiolari bat hilzelako Hernanin AP8 autobideko gasolindegi batean erregaia kargatzen ari zela heriotzez traumatiko batean. Informazioaren aria. Zortziak eta 13 minutu, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak negoziazioak hasi ditu 2030ean ertzaintzaren plantillan 8.000 agente, 8.000 polizia izan daitezen. Zaloa badiola. Hala iragarri du astearte honetan Bingen Zupiria sailburuak Gobernu Kontseiluaren bileraren ostean ertzaintzaren enplegu plan berriaren oinarriak aurkeztu ditu. Gaurko batzordeari berri eman diot ertzaintzaren ordezkari diren sindikatuak deituko ditugula negoziazio bat hasteko ertzaintzak 2030erako 8.000 kide izan ditzan.
Helburua da Zupiriaren hitzetan datozen urteetan aurreikusitako erretiroei aurre egitea eta segurtasun batzordeak baimendutako gehieneko langile kopuruari eustea. 8.000 kidez osatuta egotea ertzaintza inoiz egon den kopururik altuena izanik. 2004an egin zen segurtasun batzorde batean finkatu zen zifra hau eta indarrean sartu behar zuen 2005erako. Beraz, esan dezakegu, 2005ean finkatu zela 8.000 kidez osatuta egotea ertzaintza. Horretarako Eusko Jaurlaritzak enplegu publikorako deialdiak, mailatzigotzeko ikastaroak eta fakultatiboen eta teknikarien eskala aktibatzea aurreikusten du. La incorporación de personal especializado, no necesariamente policías, pero sí especialistas en diferentes ámbitos para hacer frente a algunas tareas determinadas, y también abre la negociación sobre los ámbitos de especialización que la Ertzaintza debe tener. Planaren zutabetako bat polizia eta larrialdietako Euskal Akademia izango da. Sailburuak arkautiko barnetegi eredua berreskuratzea ere planteatzen du. Proposamena asteazkenean aztertuko da Ertzaintzaren kontseiluan. Segurtasun sailburuaren arabera langileen beharrak identifikatzean eta horiek betetzeko bideak zehaztean oinarrituko da negoziazioa, hautaketa prestakuntza eta barne sustapeneko irizpideak barne. Azterketa egitea, zeintzuk diren personen ikuspegitik ertzaintzak dituen behar izanak, baita ere, ez bakarrik zenbakiari dagokionez, baita ere ertzainek eduki behar dituzten gaitasunen inguruan ere, ertzaintzaren barruan aurre ikusita dauden lanpostu ezberdinak betetzeko. Eta zuzen ere, berriki jakin dugu ertzaintzaren alkoholemia kontrol batean positibo eman eta dimisioa aurkeztu duela Bizkaiko Ereño herriko alkate jeltzaleak. Joseba Zarragoikoetxearen lekua Ager Lejarretak hartuko du alkatetzan. Bustialdeko herri honetan aldaketak etorriko dira beraz, gaur egungo alkateak alkoholemia kontrol batean positibo eman ostean. Azken udal hauteskundetan EAJko zerrendak 127 boto jaso zituen PSek 9 eta hala 7 zinegotziak eskuratu zituen Eusko Alderdi Jeltzaleak. Orain arte, 277 biztanle dituen Ereñoko alkate izan da Joseba Zarragoikoetxe eta 2011tik dago bertan. Ager Lejarreta zinegotzia izango da bere alkatetza postuan ordezkatuko duena. Zortziak eta 17 minutu ditugunean Euskal Herriko Unibertsitateko ingurumen aztarna kalkulatu du unibertsitateko aztarna taldeak eta inpaktu kategoria gehienetan ekarpen handiena duen jarduera garraioa dela ondorioztatu du. 60%koa pentsa. Hain zuzen ere azpiegitura informatikoen eta hiri hondakinen errausketaren aurretik. Emaitza horiek ikusita azterlanaren arabera EHU jasangarriagoa izateko gako nagusiak garraio ohiturak aldatzea eta aurrez aurreko eta online jardueren arteko oreka lortzea lirateke. Ingurumen aztarnaren tresna erabili du EHUk unibertsitatearen etorkizun iraunkorragoa irudikatzeko ala azterketak unibertsitateko jardueraren bizi ziklo osoa hartu du kontuan eta ez da karbono aztarna neurtzera mugatu. Unibertsitateko garraioak, hondakinek, energia kontsumoak eta material kontsumoek aipatutako kategoria horietan guztietan duten inpaktua neurtu dute. Lan hau inpakta aldizkari zientifikoaren lehen zenbakian argitaratu dute eta emaitzak ikusita EHUk uste du ingurumen aztarna kalkulatzea tresna lagungarri izan daitekela ingurumenarekiko konpromisoa hezkuntza sisteman txertatzeko. Izan ere, ikertzaileen arabera, metodologia hau beste hezkuntza erakundentzat ere baliagarri izan daiteke. Erakunde bakoitzak bere inpaktu ulertzeko eta eredu iraunkorrak diseinatzeko hezkuntza komunitate osoa aldaketaren protagonista bilakatu.
Eta ikusteke tropikalak izatera heltzen ote garen, baina bidean bagaudela hori baieztatu ahal dizuegu. Erregistroak daudenetik inoizko urterik beroena izan zelako 2024koa Europan. Munduko meteorologia erakundeak kaleratutako ikerlanaren ondorioetako bat dugu. Bai, eta datuak argigarriak Europako lekurik gehienetan 2 eta 3 grado arteako igoera izan delako batazbesteko temperatura, oro har Europako batazbesteko temperatura 91 eta 2020 urteen artean gradu eta erdi igo zen eta 2024ean 30 gehiago. Europako itsasatzaleko temperatura ere igo egin da, ia gradu bateraino batazbestearekiko alderatuta, eta bestalde ikerlanean lehorteen eta eurite handien inguruko kontraste ere egin dute ikertzaileek. Ekialdean, Europaren ekialdean lehorteak eta euri falta dira protagonista, eta mendebaldean aldiz 1950etik prezipitazio gehien izan dituen urtea da 2024. Eta bada, suari, erregai gehiago botako dionik ere, aldaketa klimatikoaren ondorioak ikertu eta aurreikusteko gako den erakundea jarri baitu orain jomugan Trump administrazioak. Behaketa ozeaniko eta atmosferikoaren agentziari finantzaketa murreztuko diote erakunde zientifikoa desegiten hasi aurretik. Kanpainan zehar politika berden aurka egingo zuela iragarri zuen Donald Trumpek eta zentzu honetan urrats berri bat eman du Estatu Batuetako behaketa ozeaniko eta atmosferikoaren agentziaren ikerketa darra bertan bera utzi nahi duelako esan bezala funtsezko rola betetzen du erakunde honek klima zientzietan, eta honen hausnarketa eta iragarpenak oso garrantzitsuak dira Estatu Batuetan, baina baita mundu osoan ere. Etxe Zuriak Kongresura bidalitako eta Saien saldizkariak jasotako dokumentuaren arabera gobernuak 2026ko aurrekontua 75% murriztu nahi du. Esan bezala murrizedonek eragin handia izan dezake Estatu Batuetatik kanpo ere behaketa ozeaniko eta atmosferikoaren agentziaren lana, baliatzen dugulako besteak beste muturreko fenomeno klimatikoak iragartzeko, klimak faunan eta landaretan izango duen eragina aztertzeko, edotak izakion ekintzek aldaketa klimatikoari zenbateko ekarpena egiten dioten neurtzeko. Trumpen gobernuak eman duen argudioa da, Estatu Batuetako erakunde klimaren aldeko agentziak dagoeneko baduela informazio eta baliabide nahikoak fenomeno naturalak detektatzeko. With people dying, 400 people dying from hurricanes in the southeast last year, are we really prepared to say, yeah, that's okay, we don't need to make any improvements? Rick Spinar, behaketa ozeaniko eta atmosferikoaren agentziako buruoiak azaldu du CBS telebistakatean detekzio zarago ikerketa funtsezkoa dela ondorioak kudeatu eta bizitzak salbatzeko. Gogora ekarri du zentzu honetan 2024an 400 lagun baino gehiago hil zirela herrialdeko hego-ekialdean urakanen ondorioz. Informazioaren aria. Zortziak eta 22 minutu eta Estatu Batuetan geratuko gara. Donald Trumpen iritxerak ekarri dituen kalte jaurre egiteko alternatiban gorpuztu nahiean ari delako Estatu Batuetako sozialismo demokratikoa deiturikoa. Alexandria Ocasio-Cortez eta Bernie Sanders dira mugimendu honen aurpegi ezagunenak, badan garak azken honen gutun argitaratu du iraultza demokratikorako deia eginez. Azken asteetan ekitaldi jendetsuak egin dituzte Estatu Batuetako sozialistek hainbat lekutan. This is Trump country. It sure don't look like it today. I don't think this is Trump country. I think this is our country. Because we're not afraid of them anymore, are we? Alexandria Ocasio-Cortez kongresistak eta Bernie Sanders hautagai presidentzial ohiak iraultza politikorako deia egin dute ekitaldi horietan. We have got to together create an economy that works for working people, not just Mr. Musk and the billionaire class. Garakastazken honetan argitaratutako gutunean dio Sandersek agerikoa dela Trumpek gidatutako exekutiboa klase aberatsenaren gobernua dela, aberatsenen mesedera jarduten ari dena. Administrazio berria eratu zenetik hartutako neurrien zerrenda luzea jaso du Sandersek bere artikuluan, oinarrizko eskubideen aurkako neurriak gogoratuz. Kongresuaren botereak bere egin dituela dio Trumpek Netanyahuri milioitako laguntzak bidali dizkiola, adierazpen askatasunaren aurkako neurriak hartu dituela hainbat hedabideren
eta unibertsitateren aurka joz. Euren esaneko ez diren epaien aurka ari dela eta hainbat ikasleren atzerriratzeak agindu dituela beste Israel Palestinan egiten ari dena salatzeagatik. Autoritarismorantz doan gobernu bat dela dio sozialista estatu batuarrak, baina hoiek esan da albiste onak ere egon badirela dio, eta horren erakusle jarri ditu bere mugimendu egiten ari den ekitaldietan izaten ari den parte hartze izugarria. Mitin horietan Trumpen aurka egiteaz gain, herrialdeko langile familiek behar duten alternatiba irekitzeko bideak irekitzen ari direla dio Sandersek. If we're going to create the kind of nation that we know we can become, it's going to take millions and millions of working people standing up together. Trumpismoari aurre egiteko oligarkiaren aurka antolatuko den mugimendu handi bat behar dutela dio, eta agian denbora luzez aipatu izan duten iraultza politikoaren atarian egon daitezkela estatu batuetan. Jendean nekatuta omen dagoelako gizartearen 1% besterik ordezkatzen ez duen klase politiko horrekin. That 99% is a hell of a lot bigger number than 1%. Borroka ez da erraza izango dio Sandersek garak argitaratutako artikuluan, baina ekidin ezin dugun borroka da. Trumpism, let us create the kind of America we know we can become. Eta Gazan, sarraskiaketenik ez duela, beste 20 Palestinar helditu Israelek Gazaren aurkako bombardaketa saio berri batean, aur bat tartean. Benjamin Netanyahuk zonaldera egindako bisitaren atarikoa izan da erasoa. Bombardaketa nagusiak Jan Yunis inguruan izan dira. Gazako agintarien arabera guztira 23 pertsona hil ditu Israelek azken bombardaketetan. Azken eraso hauekin bat Gazan izan da Benjamin Netanyahu lehen ministro sionista. Martxoaren 18an su-etena apurtu eta erasoaldia berrabiarazi zuenetik lehen aldiz. Egun hartatik gutxienez 1630 dira Israelek hil dituen palestinarrak eta ofentsiba hasi zenetik 50.000 gora. Netanyahuk Israelen biziraupenaren aldeko gerra dela berretsi du, ohiko diskurtso sionista errepikatuz. Kasu honetan, arrisku eragile gisa Iran kokatuz. Today, the dictator of Iran, the Ayatollah Khamenei, posted this. Iranen Israel txikitzeko ustezko plan batez hitz egin du Netanyahuk. Be eliminated from the region. So here you have the ruler of Iran openly declaring again that his goal is to destroy the state of Israel. Erreferentzia egin dio gainera Israelgo lehen ministroak Iran eta Estatu Batuen arteko programa nuklearraren inguruko elkarrizkete hilarun batean dira biltzekoak bi aldeak. Is that he issues this while he's supposedly negotiating peace with the United States. Netanyahuren esanetan txikitu beharrekoa Iran bera eta honen programa nuklearra dira. Israel will not be eliminated. What must be eliminated is Iran's axis of terror and its nuclear weapons program. Not only for the sake of Israel, but for the sake of our entire region and for the sake of peace in our world. Kirol aria, naiz irratian. Zortziak eta 27 minutu kirolentzako tarte eta gaur bereziki Bilboko saskibaloizalez gogoratzen garela prest dagoelako Bilbo final handirako. Gaur iluntzean jokatuko dute Bilbao Basketek eta Tesalonikako Paokek FIBA Europe Cupeko finaleko joaneko partida. Etxeko afizioak egun handietan bezala giroa berotuko du partidaren aurreko orduetan joan. 8 da partida hori eta bere bertsiorik onena emango du Bilbaoarenan Surne Bilbao Basketek eta Paoken arteko finaleko lehen partida horretan. Itzulerako datorren astean hilaren 23an jokatuko da Tesalonikan. Azita datoze partidara beltzezko gizonak final aurrekoetako azken laurdenean erakustaldia eman da Limoxen aurrean. Ez da edonolakoa arerio ordea indartsu dator Paok eta horren adirazgarri 25 puntuko aldea atera ziola duela egun batzuk Atenasko AEKari Greziako ligako playoffen lehen partidan. Egoera honetan zalek emandako babesa euren aldeko faktore izango dela dio Jaume Ponsarnau entrenatzaileak. Que es el premio más importante que podamos tener, ¿no? Que es el reconocimiento. Y este reconocimiento es en forma de que pues, las entradas están todas vendidas.
Sarrera guztiak salduta Miribilan eta Hirukoa Peñak deia zalei batetik 6 Bilbao Arenako bi paparkalekuan jokalarei harrera egitekoa. Eta aurrez Peña honek berak azaldu du arratsaldean zehar Saski tabernan izango direla eta gogoratu gainera Bilboko areatzan fan zonea ere izango dela 5:00 aurrera beltzezko gizonak babeste aldera. Baja garrantzitsu batekin helduko da ordea Surne Bilbao Basket, Xabi Rabaseda kapiten katalana ospitaleratuta dagoelako meningitis batek okertutako enterovirus infekzio baten ondorioz. Haren evoluzioa egokia da, baina ez da partida jokatzeko moduan izango. Kirolari dagokionez, lagunok egun handiak Bilbon goza ditzatela futbolean ere bihar hitzordu garrantzitsua dutelako. Bilbao Basketen FIBA Europe Cupeko finaleko joaneko partidari Atletiken Europa Ligakoak hartuko diolako lekukoa bihar iluntzean. Rangersen etxean emandako itxura eskasa irauli nahi dute zurigorriek final laurdenetako. Bigarren partidan txapelketa kontinentaleko final aurrekoetan sartzeko. Euren zalez babestuta San Mamesen jokatuko den final handian egotea Atletiken helburu nagusia da noski, baina bertan egon nahi badute Glasgowko talde unionistari irabazi beharko diote eta horretarako pasaden astean baino irudi dezente hobeagoa eman beharko dutelako. Akaso pasaden asteko albisterik onena huts eta hutseko markagailua izan zelako, naiz eta Rangersek bi jokalari gutxiagorekin amaitu zuen. San Mamesek erabakiko du beraz final aurrekoetara pasatzen den taldea. Esan bezala ostegunean bihar dugu hitzordua iluntzeko 9:00 aurrera eta lagunok ezazu naiz irratian zuzenean jarraitzeko aukera izango duzuela beste behin ere Iker Gurrutxaga, Ane Urkiri eta Aitor Arregirekin. Futbolean azken kontutxo bat ere aipatzeke daukagula Realean izango delako aldaketarik jakin dugulako Josorit Sánchez berak ez duela jarraituko sasoi honen amaieran joan. Ekainaren 30 utziko dio Realeko entrenatzaile izateari Sánchez bera Madrildarrak elkarrekin Realak berak eta entrenatzaileak sinatutako adierazpen batean eman dute honen berri. Atletico Madriden biharo egin ostean Levantetik heldu zen Sánchez bera pasaren demoraldian Donostira, Natalia Arroyori lekukoa hartu, zaro berri baten hasiera izan behar zuenak ordea ez du azkenean bideoniki izan, 7. postuan da orain Reala, azken 6 partidetan puntu bakarra poltsiko oratu du gainera talde txuri urdinak. Azken asteetan maiz entzun dugu Sánchez bera haserre, jokalari errua botaz, jokalariek behar bezalako errendimentua ez zutela egiten esaten, orain badoa bera eta aro berri bati ekin beharko diote Realeko neskek. Beraiei ere zorterik onena opa handiagula itzuliko direlako merezi duten tokira. Goizeko zorterik. Ongi esango dugu orain, goizeko 8 eta 31 minutu ditugu, eta hausnarketarako tarteari begiratu beharrean gaudela, lehenik eta behin gara eta naizen editoriala dugu, eta Jon izenburuan eko argigarria da, naturaren abisuei ezin zaiela ez ikusiaren egin. Hala da hori izenburua eta modu honetan die editorialak. Iazkoa erregistroak daudenetik urterik beroena izan zen. Kopernikus aldaketa klimatekorako zerbitzuaren eta munduko meteorologia erakundearen txostenaren arabera. 2024ko egunen 145 bataz bestekoa baino beroagoak izan ziren eta azterlanak ohartarazi du Europa datu globalaren abiadura bikoitzean ari dela berotzen. Gainera Europako klimaren inguruko txostenak azpimarrak kontrastean ere egin du. Ekialdeko Europan bizi den lehorte eta eurifaltaren eta mendebaldeko eurite izugarrien artean 1950etik prezipitazio gehien izan dituen urtea da. Oroar azterlan hauek erakusten dute larrialdi klimatikoak ondorio larriak eragiten dituela Europako herritarren eta azpiegituren artean. Gora doaz muturreko uholdeak nabarmentzekoak Pais Valentzian izandako euritea eta Europa erdialdea eta ekialdea txikitu zituen Boris Borraska.
Kalte guztiak ez dira soilik materialak. Bi hondamendi hauen ondorioz gutxienez 335 pertsona hil zirelako eta 413.000 pertsonei eragin zieten. Hauek ezin dira datu isolatu gisa ulertu. Neurriak azkar hartzera beharko gintuzkeen joera baten adierazle gisa baizik. Naturaren eta zientziaren bizkar doazen politika publikoak gauzatzea ez da bideragarria eta kasu honetan arduragabekeria kriminal hutsa litzateke. Adibidez, agerikoak akatsak daude azpiegituretan, lurraldearen errotzean, ekoizpen eta logistika sisteman. Aldatu egin behar dira hauek iragarritako hondamendiak gertatu aurretik. Gero eta sakonagoa den ezagutza arriskuaren inguruko pertzepzioaren sentsibilizazio bihurtu behar da, pertsonak eta komunitateak ahaldundu ahal izateko. Modu horretan, bizitzak salba daitezke, lurraldeak zaindu eta herrien biziraupena ziurtatu. Datuak argiak dira eta ez dago alternatibarik. Datuak sarretan ematen ditugu, albiste errepikakorra bilakatzen ari dela dirudi, eta gauzak gutxi aldatzen ari direla. Tira, bagoazen azalekin, Jon, pentsatzen dut, aipatu berri duguna, jasote izango dela gutxienez, gararen azalean. Bai, gararen azalean argazkiko azala da, Europa da munduan azkarren berotzen ari den lurraldean nabarmen. Hori ere nabarmentzeko, editorialean aipatu dugu, batazbestekoa Europaren berotzea munduko batazbestekoarekin alderatuta, handiagoa dela, eta horrek ere, zer pentsatu eman beharko luke. Gararen izenburu nagusia Sonsondegiren etorkizunari loturikoa, Irujok nola esan zuen zorra duen bitartean ez dagoela, hor inbertitu asmo duenik, analisi bat ere bai, azalean Iñaki Iriondorena, ertzaintzak kide gehiago behar ote dituenaren zalantzatik abiatuta, eta bizirik zegoenean baino gehiago izatea ekarreko duelako. Nabarmendua ere hurrengo egunetan berrizaren izango den festa eta aldarikapena, Ernairen topagunea, Gazteon eskutik independentzia, euri eta lokatza ez dira oztopo izango, Martxelo Diez lankide izan da, bertan muntak eta lan hoietan dagoen giroaren berri izaten. Eta beste pare bat aipamen egingo ditugu, batetik Sudango egoera, bertan gosetea eragiten ari den kalte azpimarra egin dielako Ainara Lertxondik reportaje batean, eta elkarrizketa bat, Oian Azkue lankideak egindakoa, Jon Maiari, bere, ibilbide sortzaile guztia errepasatzeko bide ematen duena. Berriaren kasuan ertzaintzarentzat da izenburu nagusia, Jaurlaritzak sindikatuekin negoziatuko du 2030erako 8.000 ertzain izan daitezen, eta baita Bridgestonen greba deialdia ere, beste 3 egun izango dituztela grebarako deituta nabarmendua berrian. Notizias taldera joan da deiaren kasuan, ertzaintzaren hazkunde hori referentzia, baita noski aipatu berri dugun Bilbao Basketen gaur gaueko referentzia garrantzitsu hori, eta baita abiadura handiko trenaren inguruan atzo albistetan aipatu genizuen kontua, nola Pradalesek esandakoen ostean Anduezak egindako kritikari, EAJaren erantzuna gordeiak azalera da aramana, EAJak eskatu diola Anduezari eskatu garrekoak Madrilen eska ditzala. Talde bereko Gipuzkoako edizioan, batetik kirol arloan Realaren bueltan ilusioa berpizteko saiakera bat edo, opor giroa baliatu zain bat aurretan erabizan zirelako entrenamenduetan, eta Nozias de Gipuzkoaren kasuan, Mikel Oiartzabal ikus dezakegu hor batzokin balako selfie bat edo egiten, nabarmendua ere Sánchez berak ez duela entrenatzaile lanetan jarraituko, eta beste bi kontu batetik, futbolarekin zuzeneko lotura badu, atzo aipatzen genuen eskola kirolaren inguruan Diario Baskok zioela, futbol mundutik nolabaiteko presio bat edo ari ziren nabarmentzen, Gipuzkoa da, legez gehien babesten dituenak aurrak, Notiziasek gaur dio, 3 urtetan 57 isun izan direla eskola kirolaren araudia ez betetzeagatik eta gehienetan kirol taldei ezarritakoak izan direla. Azalean ez diote futbol kirol taldeak direnik, hori uste dugu izan daitekela, baina ez da hori azalduta. Beste informazio garrantzitsu bat, deba ingurukoek ikusiko zutena, deba itziar arteko errepide hori itxita dago, gutxienez ikainera arte itxita egongo dela. Notizias taldean bertan, baina Nafarroa ora joan da, batetik atzo bai estatu zen kontuan nabarmendua, Nafarroak trafiko eskumenak berreskuratu dituela, Milagron izandako errepide istripuaren nabarmendua, 2024an baino
askoz ere errepide istripu gehiago izan direla azpimarratuta, eta ekonomiari begira, bi aipamen batetik, BSH-ko langilek euren Europako lankideen babesa jaso dutela, eta bestetik gobernuak lehen sektorean tokiko ekoizpena sustatu asmo duela. Notitiasen bertan eta Diario Navarran ere bai argazki nabarmendua Nafarroako kanalari dagokiona da, Diario Navarraren kasuan argazki handia gainera, Lizarraldera iritsi dela dagoeneko, beraz, urrats bat gehiago Nafarroako kanal honen garapenean. Arartekoaren kontuak ere bai, herriaren defendatzailea, atzo gurean izan genuen Manul Lezertua, Euskal Autonomia Erkidegokoa, iazko txostena aurkezten, gaur Diario Navarrak nabarmendu du, Nafarrokoaren ikuspegian eta kasu honetan epeak burokrazia kontuetan asko atzeratzen direla, da izenburu nagusia, administrazioak ez duela betetzen herritarrek eskatzen dutenarekin nabarmenduta. Bozento taldera joan da, abiadura handiko trenaren ikamika hori izpide talde honetan, Diario Baskoren kasuan izenburu nagusia da berarentzat, eta El Correoren kasuan faldoieko titular nagusia ere bai. El Correoren kasuan, kasu honetan, ertzaintzan azpimarra, bai, ertzain gehiago behar izango direnaren albiste horretan, eta baita, gaur Bilbao Basketen kasuan eta bihar Atletiken kasuan honek ertzaintzaren gaitasunak leian edo zalantzan jarriko dituela azpimarratuz. Eta isteko El Correoren Arabako edizioan ere, gai nagusia abiadura handiko trenaren erenegungo ikamika, adirazgarria ere bada, oporgiroan ere gaudela, erenegun izandako ikamika delako, gaur oraindik egungari batzuetan lehen lerroko izenburu. Baratuko gara lehen azaleran, garako azalera, bi aipamentxoak geneditualako lehena, bereziki gomendagarria Ainara Lertxundiren lana Sudanera begira, gerra aztu bat, naiz eta gutxi batzuk ez duten azten, eta amaitzeko baitere Berriozarrera begira bertan izango altzara. Ni ez du usten diaten hiloten. Niri utzi bai, baina ez dakit. Beti gazte garaia pasa nuen, Euskal Herrian gaztetasuna 70 urtetar arte ere edatu liteke. Besterik gabe entzuleok esatea, naiz erratiare. Saiatuko gara semeak ezten adina dutenen eurek joan daitezen. Ongi, transizio fase horretan gaude hori da. Esatea entzuleok besterik gabe, naiz irratia Berriozarren izango ondela, saio berezekin eta guzti, baina... Nola eziker Gurrutxagarekin. Hori da, berari utzeko diogu ardura guztia. Lan asko ditu eurrengo honetarako, Gaur futbola, bihar Berriozar... Kexatzen da, baina gustora egiten gara, Muxu bat hemen digeraretzen. Haupa Iker, goizeko 8 eta 40 minutu. Amabiak puntuan entzule ongetorri naiz irratian informazioaren ariaren bigarren edizioan zaudea. Gauzak gertatu ahala jarraitzeko orduro eskaintzen ditu naiz irratiak albiste boletinak. Eguerdiko 12 aurrera informazioaren ariaren bigarren edizioa Oinatz Aizpururen eskutik. Ondoren berriz ere jendez betetzen poliziak ustu egin du. Plaza ikusten ari naizenez gainezka dago, baina hori Peli kontatuko dugu. Peli, kaixo, egunon berriz ere. Egunon Inatz, egunon entzuleak. Hain zuzen. Astelenetik ostiralera eguerdiko 12an informazioaren ariaren bigarren edizioa. Naiz irratia. Bakarrik edo soilik. Noiz erabili behar duzu bata edo bestea. Bakarrik eta soilik hitz baliokideak dira, sinonimoak. Baina... Beti dago baina bat. Dagokien elementuaren atzean jarri ohi ditugu eta ondoren izaten dute aditza. Adibidez? Aurten 15 egun soilik izango ditu toporrak hartzeko. Alegia 15 egun bakarrik? Bingo. Ze gutxi. Adibide batzen Nerea. Badakit, Ander, badakit. Adibide gehiago izango dituzu Adi eta Ari naiz irratiko podcastean. Astelenetik ostiralera iluntzeko 9:10 gutxitan eta podcast plataforma guztietan. Adi eta Ari. Euskara lantzeko naiz irratiko podcasta. Hartu egunero 6 minutu eta hobetu zure euskara naiz irratiko Adi eta Ari podcastarekin.
Kaixo naizale, kaixo regezale, berriro gaixotzen hasteko prest? Rege Fibe irratsaioaren denboraldi berria bueltan dugu. Azkeneko 15 urteetan bezala, 60. hamarkadako Jamaikara erritmoak landuko ditugu aurtengoan ere. Ordukoak eta gaur egunekoak. Euskal taldeak agenda ere topatuko duzu gurera hurbiltzen zarenean. Zita berria ostegun gauerditan izango da. Eta ez ahaztu, Rege Sukarra ona da. Don't you try to stop them, you don't know what it means. The reggae fever is good, the reggae fever. Historia honetan kontatzen da, hasieran, ontzak, ez daukala lumarik eta zerre, eta biltzen zen beti hotzak, eta itxusi, eta lotxamaten zion. Gazta zati bat, eta gazta zati bat, ogiaren ondoan. Zer ingo dugu, eta, ikusten duzue horko soro hori, bai, zeingo deu, eta. Eta orduan, guztiak lo zeudela probestuta, bere logelatik irten, eta isilik Madalenen logelaruntza joan zen. Eta gurdi bat ekarri zuten, bertan hilkutxa bat zeola, eta Alferra Handilari han etzateko esan ziren. Eta Alferra Handila, beste zereginik etzuenez, han etzan da jarri zen. Basa jaun, gu herritarrak gara, eta badakigu baduzula lanerako erraminta bat. Eta katu, ipuña, bukatu. Ala bazan ipuinak podcasta entzun gai duzue Spotifyen eta Naizeko YouTube kanalean. Eta irratian zuzenean, larunbat eta igandetan goizeko 9:00 albistegia amaituta. Informazioaren aria. Bederatziak laurden gutxi ditugu, Eneko Goia Donostiako alkateak pasaden astean esandako adierazpen batzuek nolabaiteko polemika ekarri dute. Batzuk alde agertu dira, beste asko kontra. Kontua da, hiria dagoeneko ekintzez eta turistez gainezka dagoela iritzita 2030ean Gipuzkoako hiriburua. Munduko futbol txapelketaren egoitza izan ez dadin hainbat auzo elkartek gutun bat bidali ziotela FIFAri. Bada, eskari hori kritikatu du publikoki Eneko Goia alkateak ezezkoaren kluba izatea ere egotzi die, eta haiengatik balitz zioen Goiak Donostiak ez lukela nazioarteko oihartzunik izango. Ezezkoaren klubaren beste agerraldi baten aurrean gaude da, ez? Egia esan, ilusioa sortu beharko duken apustu baten aurrean, horredako jarrerak ikustean eri ulertezina egiten zait. Jarrera horrekin, Donostiako hiriak ez duke ez klasikorik izango, ez Donostikapik izango, ez Behobiarik izango, ez nazioarteko zinemaldirik izango, eta nik uste dut hiri honek demostratzea gai dela horredako gauzak antolatzeko, arroioteko moduko gauza izan beharko ditzateke da. Bizilagunekin plataforma dago gutunez zenpetu dutenen artean, eta gurekin oraintxe bertan Bizilagunekin plataformako Asier Basurto daukagu, egunon, eta ongetorren naiz erratira. Kaixo, egunon. Bizilagunekin plataformako ordezkari bezala aurkeztu zaitut, baina Eneko Goiak erabili dituen hitzak erabiliz, ezezkoaren klubaren partetzat hartzen duzu zuen buru, Asier? Bueno, azken hamarkadan proiektu askori ezezkoa eman beharrean aurkitu gera, ikusten degulako proiektu gehienek bilatzen dutela turismoa erdigunean jartzea eta gutxi batzuen negozioa, eta kalte asko ekartzen dituztela herritarrentzako. Ez da lehen aldiarako zerbait entzuten diogulere azken urteetan Donostiako alkateari, nola hartu dituzue haren adierazpenak? Bueno, da jarrera bat, ez entzutekoa eta edozein kritikari uko egiteko argudiorik erabili gabe. Guk gutunean eman ditugun argudioak, ez ditu atzera botatzen guri etiketa bat jartzeak, ridikulizatzeak edo kriminalizatzeak ere.
Era berean, goia, ilusioa eragin beharko luken gertakari baten aurrean, nolabaiteko jarrera etxigarria edukitzeaz hitz egiten entzun dugu, edo, jarrera etxigarria egotzi dizue zuzenean, nik beste modu batera galetuko dizut, Asier, zergatik ez liguke ilusiorik egin beharko Donostiak FIFAren mundiala bezalako txapelketa erraldoi bat hartzeak. Guk Donostia asko maite dugu, eta ilusioa handia egingo liguke Donostia bizigarria izatea. Ez, azken aldian bihurtzen ari den hiri bizigaitz hori, bere herritarrak kanpora botatzen dituna, eta orduan sortu den arazo hori areagotu dezaken edozer, ezin dugu ilusioarekin hartu. Eta horrez gera erortzen, ikuskizun handien edo marketingaren edo futbolaren txundidura horretan. Guk gure bizi baldintzak lehenengo beidatzen ditugu, eta gero beste guzti hori ez. Egotzi dizue baita ere, besteak beste, zinemaldiaren aurka, klasikoaren aurka edota Donostikap beraren aurka egotea. Hori horrela da edo adierazpen tranpatiak iruditzen zaizkizue alkatearen aldetik. Guk hoien aurka ez dugu ezer esan, eta beraz ez daukagu inungo asmorik horren inguruan hitz egiteko. Guk uste dugu 2025ean hipotekatzea hiria urrengo 5 urtetan munduko bigarren kirol ikuskizunik handiena hirira ekartzeko proiektuan guztiz kaltegarria dela eta dela, zulora garamatzan proiektu bat. Errotzeari ere galetu nahi dizut eta aipatu ditugun bi ekintza hauen inguruan, adibidez bereziki klasikoa edota Donostikap, zeren alderatu daitezken egoerak dira. Alegia, gurean hamarkadez errotu diren klasikoa, bezalako kirolekintzak alderatu daitezke FIFAren futbol munduko txapelketarekin? Zalantzari gabez, tamaina aldetik, volumen aldetik eta promozio turistikorako duten indarragatik ez dira alderagarriak, baina esan bezala, ez genuke nahi desbideratu gaitik eta iruditzen zaigu hori dela hain zuzen ere deklarazio horietan egiten den saiakera, ez? Berala galdetuko dizut, gutunean egiten zenituzten aldarrikapen edo eskari ez, eta baita, mundialak Donostiarekiko izango lituzken ondorio ez ere, baina entzuleek, bereziki, Donostiatik kanpokoek jakin dezaten, zer da Bizilagunekin plataforma, Asier, eta zein helburuz sortu zen? Bizilagunekin plataforma sortu zen 2018an, eta gera desazkunde turistikoaren aldeko Donostiarren plataforma. Guk nahi dugu gai honen inguruan eztabaida sortu lehendabizi, uste degulako pentsamendu bakarra sustatzen dela neurri handi batean hiriko hainbat eragiletatik, turismoa beti ona da, turismoaren hazkundea beti pozgarria da, eta gu bilatzen dugu hori zalantzan jartzea, badagolako herritarren artean kezka bat, eta baita ere indarrak metatzea, herritarren bizi baldintzak erdigunean izango dituen hiri eredu baten alde. Eta hortan gabiltza urte askotan, mobilizazioen bidez, gutunen bidez, artikuluen bidez, eta kaleko lanaren bidez ere. Turismoa ez da berria Donostian, baina akaso azken urteetan neurrigabeko hazkunde bat ikusi dugu, ala pentsatze dute herritar askok, Bizilagunekin plataforma 2018an sortu zela azaldu diguzu, akaso pixkat inflexio puntua hortxe topatu halko genuke edo zertxo lehenago, 2016an, kulturaren Europako hiriburu izan zenean Europa, Donostia barkatu. Bai, kezkaren espresioa kalean eta iritzi publikoan 2017an agertu zirela esan dezakegu, eta hor guk hilabete batzuk eman genituen, kezkatuta geunden pertsona batzuk plataforma antolatzen. Baina gutxi gora bera hor ikusten dugu azelerazio bat eman zela, eta gu ditugun datuen arabera ez direla iritziak, baizik datuak 2015etik 24 hotel kopurua 140 hazi da, plazen kopurua 170 eta turisten sarrera kopurua 178. Hori dagoeneko turismo tasaneko altua zuen hiri batean. Beti pentsatu degula eta beti esan degula hiri turistiko batean bizi gelela Donostian, eta horrekin arazo berezirik gabe elkar bizi izan gerala, 10 urtetan 178ko hazkundea eman da bisitari kopuruan. Horri lotuta, zuzenean lotuta, etxe bizitzaren erosketa prezioak 10 urtetan 147 igo dira. Dakizuen bezala gure soldatak ez dira tamaina horretan hazi, beraz gure bizi baldintzak asko okertu dira. Jarri dezagun ondorekin eman dizkiguzu pare bat datu argigarri, etxe bizitzaren inguruan izan duen eragina, bereziki baita etorrerek, zenbat hotel ireki diren. Ez dakit, argi duzue mundial batek Donostiak jada kronikoki dituen arazo hauek larriagotuko lituzkela, ez da?
Bai, horixe da. Arazotan sartuta gaude, badago iritzia orokortua irian turismoak ez duela gehiago hazi behar, eta alare hauek hartzeak, ekarriko luke bisitariko purua gehiago handitzea, azpiegitura eta baliabide berriak eskaintzea turismoaren industriari, eta gainera estrategia bezala erabiltzea urrengo 5 urtetan eta aurrera begira ere sustapen turistikorako. Justo egin behar denaren kontrako norabidean doala iruditzen zaigu. Guk desazkunde turistikoaren bidea proposatzen dugu. Horren inguruan ere galdetu nahi ez dut hasier, baina, bueno, Goiak aipatutako ezezkoaren klub hori berez nahiko anitza da. Zuek zaudete bertan, baina baita beste herri mugimendu eta elkarte batzuek ere. Aipatu aldizkiguzu beste eragiletako batzuk eta zer den amankomunean duzuena, edo akaso ezberdinak izan da, zerk eraman zaituzten batzera. Guk gutun hau 6 auzo elkarterekin sinatu dugu, auzo desberdinetakoak, baina azken urtetan bestelako hiri eredu baten aldeko mobilizazioetan parte hartzen ari gera 10 eragile, ez dakit, 50 gora gutxienez, esango nuke, eta hor gaude denetik, gu turistifikazioan zentratuta gaude, auzo elkarteak daude, baina baita ere daude elkartasunera dedikatzen dian elkarteak, elkarte feministak, ekologistak, proiektu zehatz baten bueltan sortu direnak, eta denetarikoak, auzo guztietakoak, jende gazteak eta zarrak osatutakoak, kezka hirian orokortua da, eta hemen eredu honekin gutxi batzuk bakarrik irabazten dute, beraz, haserre dagoen jendea eta kezkatuta dagoen jendea asko da. Esan genezake baita ere gaina eragina orokortua dela, auzo bakoitzak bere idiosinkrasia duelako, bere berezitasunak, baina modu batean edo bestean, zentroan demagun etxe bizitza gutxiago daudelako, etxe bizitza turistikoen ondorioz, baina horrek ere eragiten du. Altza edota Intxaurrondo bezalako auzo batean ere eskaintzak bere egitea, eta horrek eraberean eragina du inguruko herrietan, Oarsoaldean, Buruntzaldean, eta bar. Bai, zarantzari gabe. Horregatik hitz egiten dugu beti hiri ereduaz. Askotan, saiatzen dira gaia mugatzen ikusgarri den horretara, ez? Turista kopurua, edo ondartza beteta, edo trafikoaren ez dakize atasko. Baina guk nahi dugu hitz egin, etxe bizitzaren merkatuaren egoeraz, hiriaren eredu ekonomikoa nola desorekatu den, espazio publikoa nola merkantilizatu den, eta, ondorio guzti horiek azkenean gure eguneroko bizimoduan, eta gure bizitzak eta gure bizi proiektuak kaltetu egiten dituztenak. Etorkizuna kaso, ez da baikorrena Donostian, baina bistan dauzo elkarte, mugimendu eta plataformak, ari zaretela, gero eta gehiago koordinatzen. Zein da bide horri hasier, posible da herritarraren aldeko desazkundean gaur egungo Donostian? Guk uste dugu, baikorra gera. Guk uste dugu sekulako, turistifikazioaren sekulako azelerazioa ematearekin paraleloan, gai honen inguruko kontzientzia handia eman dela. Gu sortu ginean ia ero bezala tratatzen gintuen jende askok, ireki ezin ziren eztabaida batzuk irekitzen aritu gera, eta uste dugu gaur egun, kontzientzia handia dagola, eta jende asko dagola kezkatuta, eta jende asko dagola prest gauza batzuk aldatzeko. Probintzialismoari aurre eginez, amaitu nahiko nuke gaurko elkarrizketa, ze Bilbo ere badago mundialaren edo munduko futbol txapelketaren bide horrian. Ez dakit Bilbon ere antolatzen hasiak diren, elkarteren bat sortu ote den, baina tira, ez dakit aldarrikapen berak partekatuko balituzkete Bilbon presta izango zinatekete indarrak batzeko? Zalantzari gabe, seguru badagoela jendea gaiaren gainean, ez dut uste berari asko elkarterik sortu denik, baina, bida datorren apirilaren amaiera aldera, Bartzelonan elkartuko gera turistifikazioaren kontrako hainbat mugimendu, Europa hegoalde osokoak, hor egongo gera Bilboko jendea, egongo gera Iruñako jendea eta Donostiakoa, eta, Ipar Euskal Herrikoarekin ere harreman handia daukagu, Gasteizekoekin ere, Arabarrekin, eta, uste dut Euskal Herrian orokorrean, seguruena gaiari zentralitatea Donostian lehenago eman diogu, baina, hiri ereduen inguruko kezka eta eredu ekonomikoen inguruko kezka eta oso orokortua da, eta noski badago ere kultura aktivista eta militante bat, erne egotera eramaten gaituena. Donostiak bizi duelako akaso muturrekoena den egoera, baina beste hiriburuak atzetik datoz. Ikusiko dugu zer ematen duen bilkura ark Bartzelonan eta zuen urratsen zain ibiliko gara. Hasier Basurto, Bizilagunekin plataformako kidea, mila esker gurean gaur izatagatik. Mila eskertuei. Informazioaren aria, Naiz Irratian. Ez dara konturatzen, iaia,
noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Amabiak puntuan entzule ongetorri Naiz irratian informazioaren ariaren bigarren edizioan zaudea. Gauzak gertatu ahala jarraitzeko orduro eskaintzen ditu Naiz irratiak albiste boletinak. Eguerdiko 12:00 aurrera informazioaren ariaren bigarren edizioa Oinatz Aizpururen eskutik. Ondoren berriz ere jendez betetzen poliziak ustu egin du. Plaza ikusten ari naizenez gainezka dago, baina hori Pelli kontatuko dugu. Pelli, kaixo, egun on berriz ere. Egun honeinat, egun honen entzuleak hain zuzen. Astelenetik ostiralera eguerdiko 12:00 informazioaren ariaren bigarren edizioa. Naiz irratia. Naiz irratia. Informazioaren aria, Naiz irratia. Goizeko 9:00 puntuan Naiz irratian informazioaren ariaren lehen edizioan zaudete, apirila 16 gaur eta oporraldien atariko esango dizuegu. Dozenaka milaka joan etorri espero ditugula gaurtik aurrera udaberriko oporren arira. Exekutiboek irtera operazio bereziak antolatu dituzte, A8an Kantabrerekiko mugan eta Biriatuko ordainlekuan AP batean ere Arminonen espero ditugu arazo nagusiak. Jon Telleri, egunon. Kaixo, egunon, 3 puntu horiek lakoaren eskuduntza dira eta exekutiboak asteazken honetako 3etan abiatuko du irtera operazioa. Une zaienak izango direla ziurrenik irtera orduetan, hau da, asteazken arratsaldean eta ostegun santu goizean, eta itzuleran hilaren 21 astelenean egun osoan zehar. Joana Egiluz, Babes Zibileko sailburu ordeak zehaztu zuen asteazken eta ostegun honetan eta datorren astelenean espero direla unerik zailenak, baina ez dutela autoilara luzegirik espero. Zehaztasun eta sartuta, Euskal Herria eta Kantabria arteko mugan autoen joan etorri handiagoa espero dulakoak, berritasun bezala, Garabi arineko zerbitzu bat iragarri du exekutiboak, istripuren bat edo matxuraren bat izan ezkero, errepidea ahalik eta azkarren libre uzteko. Gipuzkoa eta Lapurdi arteko mugan, ostiral eta larun batean ere, trafiko handia espero da Ipar Euskal Herriaren eta Frantziako estatuaren kasuan, jaiegun bakarra astelena izango delako. Aurreikuspenetan eguraldiak izan dezaken eragina ere, aipatu du Lakoako gobernuak. Eguraldiak faktore meteorologikoak eragin zuzena izaten du zalantzarik gabe. Istripu larririk ez izatea da hala ere lehentasun nagusia. Dakizuen bezala, Eusko Jaurlaritza 0 biktima ikuspegiarekin ari da lanean, bide segurtasunera. Nafarroaren kasuan Iruña inguruan espero dira arazo nagusiak asteazken arratsalde honetan eta heldu den astelenean Iruñerritik izango diren irterengatik eta baita Hiriburu Nafarra alderik alde doazen milaka autoren igaro bidea delako ere. Foruzaingoak kontrol bereziak iragarri ditu gainera, abiadura kontrolatuko dute baita drogen kontsumo ere eta asegurua eta ITV-a eguneratuta izatea. Eta nazioartean Gazara begira beste 20 palestinar hil dituelako Israelek Gazaren aurkako bombardaketa saio berri batean. Bombardaketa nagusiak Jan Yunis inguruan izan dira. Gazako agintarien arabera guztira 23 pertsona hil ditu Israelek azken bombardaketa horretan. Martxoaren 18an sueten apurtu eta erasoaldia berrabiarazi zuenetik Israelek 1630 palestinar hil ditu gutxienez eta ofentsiba hasi zenetik 50.000-tik gora. Benjamin Netanyahu gainera, aste arte honetan Gazan bertan izan da eta bertan bere ofentsibaren argumentazioa berretsi du Israelen biziraupenaren aldeko gerra dela berretsiz.
Today, the dictator of Iran, the Ayatollah Khamenei, Irani erreferentzia egin dio ordea kasu honetan, Israel txikitzeko ustezko plan bat ez hitz egin du Netanyahuk. be eliminated from the region. Erreferentzia egin dio gainera, Israelgo lehen ministroak Iran eta Estatu Batuen arteko programa nuklearraren inguruko elkarrizketei, larun batean dira biltzekoak bi aldeak. Netanyahuren esanetan txikitu beharrekoa Iran bera eta honen programa nuklearra dira. Israel will not be eliminated. What must be eliminated is Iran's axis of terror and its nuclear weapons program. Not only for the sake of Israel, but for the sake of our entire region and for the sake of peace in our world. Gainerakoan egunari neurria hartu behar jogu aurrekospenekin, Oinatzezpuru egunon. Egunon egoiten zule guztia, Nafarroko parlamentuan gaur osoko bilkuran eta han Podemosek aurkezturiko mozio bat hartuko dugu ahotan. Mozio honek golpe militar frankistaren kontra borrokatu zuten Nafarren zerrenda errolda bat egitea proposatzen baitu eta ondoren haiek omentzeko ekimenak aurre ikusten dira. Gasteizko parlamentuan berriz, nekazal eremuen garapenerako batzordean aiaraldearen ekonomia biziberritzeaz jardungo dute, bertan dakizuenez guardianek tartean ateak itxiko dituela iragarri ostean. Bizkaiko batzar nagusietan berriz, ingurumen batzordea elkartuko da Arraizko tratamendu mekaniko biologikoko plantaren bueltako azalpenak espero dira. Erakundei dagokionez ere, Imanol Pradalesek bilera egiten ari da, bilera eragileekin, ezberdinekin eta gaur UGT-rekin elkartuko da, Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea berriz Euskal Herria Bildu eta Alderdi Populararekin bilera izango du, eta protesta bat kadek ekintza duelako egitekoa une batetik bestera Miarritzeko aireportuan izango da, badirudi keroseno planta baten kontrako mobilizazioa duela egitekoa. Fikoan berriz egingo den bioterraren aurkezpena izango da gaur eta amaitzeko kirol kontuetan batez ere saskibaloia begira izango gara FIBA Eurocupeko finaleko joaneko partidua duelako Bilbao Basketek PAOKen kontra. Hau arratsaldeko 8 izango da hoi. Eskerrik asko. Bai, gero arte. Eguraldia eta trafikoa Naiz irratian. Errepidetan, Jon, sumatzen alda irtero operazioaren eragina. Berez arratsalderako dago iragarrita, baina une honetan hainbat puntutan arazoak daude, beraz kasu eman, 15 errepidean berastegi parean Donostiarantz ibilgailu batek matxura izan du. Kasu beraz hor, Gasteizen N240 errepidean 8. kilometroaren parean istripua izan da. Apeirero 28an Bilbo parean ere, beste ibilgailu matxuratu baten eraginez arazoak eta errepide horretan bertan Ugao parean ere, 7 kilometrora, beste kasu honetan lanek eraginda, autoen joan etorrian geldotzea eragiten ari da. Galaka honen S34 errepidean Bilborantz beste istripu batek ere arazoak eragin ditzake eta Donostian Pasaiarantz Gipuzkoa 40 errepidean ere beste ibilgailu matxuratu baten eraginez arazoak egon daitezke. Gainera, oraindik erabat konpondu gabe, Leintz Gatzaga parean AP bat errepidean Eibarko norantzan izan den istripua eta lehen aipatu dizuguna Antzolatik Zumarragarako bide horretan, deskargako bide zarrean lurjauzi izan dela eta horrek ere arazoak eragin ditzake. Testuingurunetan bereziki interesgarri sortuko zaizue gaurkoan eguraldiaren iragarpena Ikeri Barruzea Murua. Giro nahasiaren eraginpean jarraituko dugu asteazken honetan ere. Goizean hodeiak ugariak izango dira lurraldearen ekialdean, hau da Nafarroa ekialdean eta Ipar Euskal Herrian. Eta Ipar Euskal Herrian gainera, eta gehien bat Pirineo kontra oraindik euri zaparrada batzuk izango dira, goizeko lehen orduan mardu xamarrak izatea baztertu gabe, gainantzeko lekuetan hodeiak eta ostarteak izango dira, eta giro ateri eta lasaia nagusituko da. Eta lurraldearen mendebaldean gainera nahiko eguraldi polita nagusituko da. Arratsaldeko lehen orduan lurralde osoan giro lasaia izango da, baina jada mendebaldetik barrena hodeiak ugaritzen hasiko dira, eta arratsalde erditik aurrera euri zaparradak nagusituko dira. Zaparradak mendebaldetik ekialdera mugituko dira, lurralde osoan bustiko du, eta tarteka zaparradak mardulak izango dira, ekaitzak jotzea baztertu gabe bereziki mendi inguruetan. Haizeak goizean eko mendebaldetik joko du, arratsaldean ipar mendebaldera egingo du, eta aldaketa unean gainera bolada zakar batzuk utziko ditu, temperatura minimoak jaitsi egingo dira, 0 eta 9 gradu bitartean errendituko dira, Araba eta Nafarroa erdialdean eta Altu Xamar dauden lekuetan izotz puntu bat ere izango da, Maximoak aldiz, zertxoa bada ere gora egingo dute, Kantauri Isurialdean 14 eta 16 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego Isurialdean 11 eta 17 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak Erriberan, eta goiz partean, Pirineo kontran eta Ipar Euskal Herrian botatzen duen hori, 1000-1200 metrotik gora, elurretan izango da. Oñati,
ondare kultural eta naturaleko helmuga, landa inguruneko eta komunitateko balio, produktu eta estiloak zaindu eta sustatzen dituena, iraunkortasun konpromisoarekin. Bidezidorrak, koba, monumentuak, bertako jakiak, non udaberriak, bizitza eta edertasuna gehitzen dizkion dagoenari. Zure erreserba online oñatiturismo.eusen. Euskotrenek jakinarazten du. Itzuli dira Lurrunezko treneko ibilbideak. Zatoz Azpeitiko Euskotren Museora, apirilaren 17tik aurrera eta gozatu esperientzia paregabeaz. Informazio gehiago museoa.euskotren.eus. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Gurekin dugula Noluen Butei, egunon zuri? Egunon, Pampi. Eta eskolazari balimagira, naiz eta ez ziren eskolegikoa ikasi duzulako eskola. Bai, ikasten ari naiz euskara, beraz, barkatu akatzen gatik, haintzinetik. Bai, egen behar da, demora laburrez, ikasi duzula? Bai, hor formakuntza intentsibo bat egiten ari naiz, itxasun, zarotik, eta baina lehen ikasi nuen pixka bat lanean eta gau eskolan ere bai urte batez, beraz, bai. Lanean ikasi duzula hori aipatu behar dugu, ere? Bai, lanean pixka bat baratzegintza ikasten nuerarik. Nire bi nagusiak eskualdunak ziren, eta nire lankideak ere bai. Beraz, batzuetan mintza praktika egiten genuen, baina zen bat ere erresa eta gara jortan ez nuen bizkiongi menperatzen euskara. Orain baino gutiago. Hasteko, 4-5 urtez, urratxa hondiak egin dituzu, zerotik abiatu zirela, egan behar da? 0-0, Bai, 0-0. Zenta, zu Lionen handitu ziral, zure biziko lehen urteetan? Bai, hiru urtez handitu niz Lionen, nire familia osoa Lionekoa da, eta beraz Lionen sortu nintzen, eta hiru urte guti gora bera nitu erarik, nire gurasoek erabaki zuten ni eta nire anaiarekin joatea Bretanierat, bizitzerat. Hora autu zegin zuten, ez zuten familiarik edo... Ez, bat ere, justu maite zuten Bretania, beraz, harat. Eta haintzin maite zuten, zenta Noluen deitzen zira, Bretaniako izen bat? Bai, hori da. Bai, sortu nintzen Noluen logoa zerarik telebistan. Hori da lotura egiazki? Bai. Ez duzu asumitzen, polita da Noluen izena? Bai, biziki polita da Noluen izena. Beraz, horitzapen gehiago baduzu Bretanian, eta hor nun ze ikasketa egin duzu, adibidez? Ikasketa ez hainitz, eskola nintzen normala, eta gero basoa eta gero joan niz arkitektura ikasketetarat. Bai? Eta hori 3 hilabetez, eta gero gogoa nuen bidaiatzeko, eta aski nuen eskolarikin, eta beraz joan niz bidaiatzerat. Norat? Gara jortan COVID-a zen, eta beraz bizkizaila zen frantziatik kanpo joatea. Beraz, egon niz Frantzian, eta 19 urteetan ez nuen diru hainitz. Beraz, atseman nuen manera bat bidaiatzeko ez ujirik, baina merkea. Eta beraz, atseman dut woofing, eta woofing da manera bat bidaiatzeko
lan egiten duzu usu etxalde batean, eta zure lanaren lanari esker laborariek ematen dizute janaria eta oia, bai. Eta beraz hori egin dut gutik gora bera urte batez. Nuntzinen hor, lehenik? Lehenik Tarne Garronen nintzen. Eta unartzen zen, beraz kokatzeko berriz COVID garaia da, beldur hori bazen, kanpotik bai, beldur hori bazen, eta uste dut ez zen biziki onartua, ez zela biziki onartua, baina ez dutukan arazorik, beraz. Eta konfinamendu garaia zen, behar ziren paperak bete ateratzeko? Batzuetan bai, batzuetan ez, konfinamenduak ziren ez biziki luzeak, ez ditut horrez eipen, bai, eta hori egin dut, eta lehenik Tarne Garronen, eta guti gora bera sortzi ufing egin ditut. Bai, urte batez. Laburrak ziren ordean bakotxak? Bai, orokorrean ziren hiru hastez. Bai, eta beraz, 3 hastez momentu batean egon nintzen armendaritzen, hor frantziatik kanpo nintzen, eta beraz, bai hori egin dute 3 hastez, eta izigarri gustatu zait, en fait, hor nintzen etxalde batean barazkiekin, baratze gintza egiten zuen laborariak, eta beraz, ez dakit zergatik, lehen ez nuen nahi bat ere baratze gintza egin, pixkat aspergarria atxematen nuen, eta, en fait, ez nuelako entxeatu, eta entxeatu niz, eta biziki maitatu dut, eta beraz, hor 3 hastez nintzen etxalde honetan, eta gero segitu dut nire bidaia, etxalde hori zelako nire bigarren etxaldea, beraz, gero urte tipi batez segitu dut bidaia, eta gero berriz itzuliniz armendaritzerat, sasoia egiteko. Azor lankide gisa? Bai, lankide gisa, eta batzuetan berriz bufing egin dut, eta batzuetan berriz lankide izan naiz, beraz etxalde honetan uste dut urte batez gutik gora bera egon niz han. Zer egiten zuen, ze baratzeki mota baziren hor? Denetarik baziren ere arbol batzuk eta artogorria egiten zuen ere, irina egiteko eta polenta, eta woofer eta woofers hainitz baziren, beraz mugimentu bazen, eta biziki bizian zen etxalde hori, beraz biziki maitatu dut, eta ezagutu dut jende hainitz han. Erran behar da, aikarekin, beraz, ikastaldi hauekin baituzu, irratia hautatu duzula, beraz, eskora entzuteko, hori da praktika batzu badituzue, ikastaldi batzu badituzue, eta beraz, hor, haste bat, eterdi, fite pasatzen da. Hortako guk ezagutu zaitugu ere, noluen, eta emeki, hasi zira hemen gotartzen, eta ideia dintzauzu, deia eskora ikastea, bazen berdintasunik, hor, Bretañarekin edo... Bazen berdintasun bat, bai, biak Bretanian eta Euskal Herrian badute bere hizkuntza, haien hizkuntza, baina Bretanian nintzerarik ez dakit, berbadan nire gurasoek ez zirelako Bretaniakoak, ez nintzen zinez kulturan
kulturaren barnean, beraz ez nuen biziki entzun Britaniara. Ez etzen entzuten hainbeste? Ez sobera entzun dut batzuetan biziki zaharrekin, bai, eta ala ere eskolan proposatzen didate proposatu zidaten? Zidaten, bai, Britaniara, ez dakit nola egiten, Britaniara ikastea, baina ez dut egin, ez dakit, nire lagunak ere ez ziren biziki zuten gogoa Britaniara ikasteko, beraz ez dut egin, baina hemen unat heldu nintzerarik ulertu dut zela biziki importantea eta beraz egin dut, eta hemen entzuten nuen nire ingurumena hemen aski eskualduna da, beraz erresagoa zen ulertzea importantea zela hizkuntza ikastea. Eta indar handi bat egin duzu zen, eta hemengo hainitzek ere ez dute mintzatzen eskora, alta hainitzek ezagutzen dute eta ulertzen dute, baina zuk indar handia egin duzu eta galde egiten du indarra. Bai, denbora? Dirua elementuaz? Bai, indarra eta denbora. Niretzat gehiago denbora, formakuntza hau adibidez 6 hilabetez ilauten du, beraz aski luzea da, zure bizia pixkat parentesi artean da, eta hori aski zaila da, baina bada abentaila hainitz, eta baina placer handi bat da euskara mintzatzea, eta ere bai estapenean justu egunan ezagutzen zurarik biziki atsegina da badaki hori zaila da erraitea, baina ezagutzen duzurarik hitz bat biziki biziki kontentzira erraitea, beraz piskat joko bat bezala da niretzat euskara mintzatzea. Berriki, iritzi artikulu batean, irakurtzen nuen, justuki eskualdun berri batek, erraiten zuen hori, eskualdun zahar buruz, entzatzen zira, egunon erraiten duzu, eta gero parean, hasten delarik, hor pixka bat, emaiten zaitu baldintza txarragoetan, ez balin badakizu solas bat segitzen, edo... Bai, hori beldur nintzen, hastapenean, hori egia, ulertzen dut. Baina, justu, momentu batez, ikasi dut nola gaiten da, barkatu, baina, euskara ikasten ari naiz, emeki otoi, edo gero, ez baldin bat dut ulertzen, frantsesez izanen da, baina, eta hori ez da bat ere zailarratea, hastapenean bai, baina, eta gero, bizki ongi pasatzen da, eta orokorrean denak bizki konten dira ikustea euskara ikasten ari zira eta zirela, eta beraz ez da arazorik, hori da justu konfientzia, eta baina etortzen da. Zaila derarik da niretzat, egunan erraiten dudararik, eta beste pertsona nire parean erantzuten du bonjour, baina badakit euskara ezagutzen duela, bai. Beraz, batzuetan hori, pixkat domaia da, baina... Nik badut alderantzizkoa batzutan erraitea hemen berian, lanean kurutzatzen dugun norbait eskalerritan, eta ezakit zergatik eskapatzen zauzun bonjour hori, eta besteak egun hon erantzuten dauzu, beze zozua. Bai, aukera zen, baina, bai. Errestasunak dituzu, hizkuntzak ikasteko? Ikusten dudararik nola segitzen dut, nola haintzin haitzen naiz formakuntzan, berbada baietz,
baina ez nintzen onartu lehen, ez dakit. Ez zinen onartu. Ez. Hor, ze mailetan zira? Nola hasten da? 8 hilabeteko ikastaldi trinko hori? Bai, azaruan hasten zira astapenean, beraz abat bat deitzen da maila. Hor, ni nintzen pixka bat gorago, baina untsa zen ere oinahiak ukaitea behiz, beraz hasi nintzen astapenetik. Egunon, noluen deitzen naiz? Bai, dena hori. Eta pixkat aspergarria da. Hala ere astapenean, baina gero iztegia hainitz agapatu dut eta bizki konten iz hori egitea. Eta gero, hor abi mailan niz, beraz bada abat bat, lau hastez, gero abat bi, lau hastez, gero abi bat, lau hastez, gero abi bi, eta zer mailara joan niz, be bat mailara uste dut. Be bat lortuko duzu? Bai, espero dut baietz. Gero azterketak izanen dira ikainean. Bai. Eta ega? Egun batez, mentuaz? Menturaz bai, baina ez oino. Ez oino. Behar dut kanpoan izan. Baite duzu hori, Bai, bizki. Oartu gira hemen, Bakizu, egun osoa pasatzen duzu pantailen aintzinean mintzo eta beste, egia kanpoan ongi girela. Bai, hori segur. Eta nire azken urte pasatu ditut pentsetan, barazkiekin, eta hor, formakuntzan izatea biskat zaila da, udaberria ikusten dudararik etortzen, eta dena hori, hori piskat zaila, baina... Baina burmuina akitzen da, nekagarria da, Bai. Ez da fisikoa, baina mentalak ere sofritzen du. Bai, biziki. Akigarri da. Gero fiskoki ere, tiarririk egotea, eta dena hori... Bai, burmuina behar du aire hartu. Ulertu dugu, kanpokoa zirela. Noluen, hautatu duzu kantu batzu galdein dauzkizut, eta hemen sorpresaz bakarrik eskual kantuak hautatu dituzu. Ez azkenean, uste dut, Berde Prato ez dela... Ez da eskualaz. Uste dut espainola ez dela, bai. Baina eskual errikoa da, eta lehenik nakar taldea. Bai. Zenako? Izigarri maite dudalako kantu hau. Lore eta Laban hautatu duzu. Ikusi dituzu deia? Hemen festivalean edo hola? Ez oino. Untxa, noluen buteiekin gira, eskola ikasten ari da, eta frango ederki ari zira, eta oartzen zira zure utxetaz eta zuzentzen dituzu bakarrik, hori importanta da ere. Lore eta Laban kantua, nakar.
Nakar taldea Lore eta Laban ditzenen kantua hautatu duzu noluen goizuntan baitugu, noluen butei gure gomita eta orako deiturarekin bai oartzen zizte, orai arzeman imagaitu ez dela eskoalerikoa, bainan eskola ikasi duzula. Bai, Bost urtez. Bost urtez. Ze izan da zailena zuretako, desmartza hontan? Zailena... Berra bada hori, ez dakit nola egiten da hori, remettre en question baina identitearekin hori piskat zaila Lyonen sortu nintzen, gero Bretañan handitu niz, eta orain erabakitzen dut hemen gotea, beraz... Nortasun kezka bat beti edo galdezketa bat horren inguruan? Bai, bada zerbait, gero ingurumen bizki polit bat badut, gisakoa atsegina eta beraz, bizki ongi... Integratu zira ere? Bai, hori da. Eta onartua izan zira? Bai, hori da. Baina, batzuetan nire buruan, adibidez, bazen zerbait, beriziki, piskat zaila zela, etxe bat sarkatzen nuerarik, bazen hitz batzuk piskat zaila ziren onartzeko, eta dena hori adibidez pentsarazten dit ez dakit nun da nire lekua, nun bizi zen ahal dut, eta hori, ez dira... Beldurak dira, baina batzuetan zaila izaten alda. Mentoz, mementu untan hemen zira, baina berdin hementik 10 urte buruan, ez zira mugitzeko gai izanen zira. Bai, baietz. Hemen esperientzia bat eginen duzu, hasteko. Bai. Eta unat etorri ziderarik, lehen gauza da, eta denek erraiten dute, lan bat atzemaitea gauza bat da. Bai. Baina gero etxe bizitza bat atzemaitea hori besterik da. Bai, lana eta etxe bizitzarekin aski xantzaukan dut hastapenean. Lana beti xantzaukan dut beraz milesker. Eta gero ara ere... Bost urtez, etxe zaldatu dut 7 aldiz. Bai. Beraz... Zergatik? Batzuetan autu pertsonalak ziren, batzuetan kario egizen zen, batzuetan ahemanak mugitzen ziren eta dena hori. Baina, berriki zailena zen bizi nintzen nire lagunen gurasoen etxean, 8 hilabetez, pentsatzen genuelako erresagoa izanen zela etxe bat atxematea. Baina ez zen errisa bat ere, eta irisagin bizi nintzen, eta banekien gazte batzuek sarkatzen zuten apartamendu bat, eta ni nahi nuen bizi nire lagunarekin, beraz joan niz berekin eta bere gurasoekin bizitzerat, eta uste genuen, hori izanen zera 3 edo 4 hilabetez, baina piskat gehiago iraundu, eta horra, beraz, garai hortan erabaki genuen mezu bat igortzea Airbnb diabeei, eta justu galdetzeko posible denetz bere bigarren etxea alokatzea, bai, eta horra, eta erantzun bizki goxo batzuk ukan ditugu, baina ez eskorrak beti, justu behin ukan dugu bai eskor bat, baina kario egizen guretzat, beraz... Bai eskor bat ukan zinuten. Bai. Egan nahi du, jabea presera zuedi alokatzeko apartamendu bat, Airbnb, asteka edo egunka alokatzen zuena? Bai, hori da... Ze urteko? Urteko, baina hilabetero zen 1000
1200, bai, 1200 hilabetero, beraz, niretzat laboraria, ez laboraria aprantiza zen. Aprendizgoan, zientzenuen hori ateratu. Eta, nire laguna, partekatu behar genuen, beraz ez zen bat ere posible. Baina, Airbnb horien jabeetara joan balimazidezte, eran nahi du, etzela beste atera biderik, sekatu dituzue beste apartamendu batzu, eta denak hartuak ziren ondarean, eta hemen ikusten duzu, ordean, jabeek baliatze dituztera beren apartamenduak, diru gehiago egiteko, asteka salduz, eta sustut baduzu erantzun txar bat, memento batez. Bai, momentu. Edo berezia. Bai, berezia, txar, erraten aldu. Erantzuna hau, aipatu dut. Aipatua izan da prentsan, Bai, pixka bat. Obe. Itz horiek larriak izaten aldira batzuetan, guk biziki ongi ari gira bizian, ala ere, eta xantza dugu, bentailu hainitz baditugu, ez dakit, baina bikote hetero bat gira, xuriak gira, bai, frantxez deiturak dituzue? Bai, dena hori, eta beraz xantza, kakotxen artean, bai, baina hori da abentailak, eta... Egan nahi du alde hortatik normalki ez duzie diskriminaziorik behar? Bai, hori da, eta hor... Beste batzuk konparatuz, Mareruski. Bai, Mareruski, eta beraz, gizon hori, erran digu, ez zela posible Euskal Herrian bizi, ez duzurarik odol euskalduna, eta beste gauza batzuk, baina, ez da... Xenofobia forma batean sartzen gira? Segur. Gaiati izenpetzen du, bere iazko izenarekin, eskualdi izen batekin? Bai, en fait, gizon hori zen Dona Martiriko hauzapeza, eta beraz... Bai, normalki pertsona errespetagarri bat, eta errespetua duen adien dehentzat? Bai, baina, ez digu eman errespetua bat ere, eta beraz hori jakin dugularik erabaki genuen erraitea. Zuen lagun bati erranduzia astapen batean, ez ziste joan diotzerat prentxari edo? Bai, astapenean ez nekien norzen, eta beraz, bizki triste zen, eta piskat kesu nintzen ere bai, baina hola zen, eta bref, erakutsi diot mezu hau lagun bati, eta bai estatu du Dona Martiriko hauzapeza zela. Eta komunikatzen zinuten mezu pribatu bidez, beraz? Bai. Eta memento batez ere ateratzen du beste gauza bat, ez dakit, lotura egiten duen, amalgama, erraiten du, ari dira errefusatzen batzu, zuek bezalako juju batzuk, asik, Marieniako proiektuak eta ez estatu nahian, beraz ez da gehiago etxe bizitzarik, beraz ez din nigar egiteratu nahian. Bai, gure falta, dena hori gure falta, eta... Edo joan behar duzula maulerat, edo... Bai, maulerat, eta... ez dakit, zaila da niretzat hori aipatzea euskuaraz, ez ditu dalako iztegia, hitzak, eta... Beraz, ez dakit nola erantzun barkatu baina. Baina kolpe gogorra izan da, erantzun horien ukaitea. Bai. Zuk zinuen ingurumen hori eskualdunez inguratua zinen eta ez zinuten bat ere ber ahemana besteekin, eta hor bat batean baduzu eskualdun bat zarta bat emaitea duzuna. Bizki posten naiz ingurumen orako ere ungumena ukaitea, eta
bizki erreski ulertu dudalako ez zela egia, ongi etorri naizela, eta dena hori, beraz, dena hori xantza bat da, eta gainera nire laguna bere 2 urtetatik hemen bizi da, eta... Erraiten alda hemengoa dela. Bai, hemengoa da. Eta beraz, dena hori aski fite pasatu da, eta ez zen aski erreski ulertu dut ez zela normala, eta importantea zela ebe salatzea hori, eta beraz utzi dut fuite. Berria edatzen? Bai. Erran behar da, gaiat erran dut eskalduna zela, baina ez daki eskora, jakin behar da. Ulertzen du, baina ez du mintzatzen. Zuk gizon horrek, hor? Bai. Zuk obeki mintzatzen duzu. Artetik erreteko. Ez duzu eskalduna, baina... Omendu, bai. Eskalduna zira. Eta undajean beraz ulertu duzu. Hau, ez zela alokatzeko, eta beste zerbait atzeman duzu. Bai, orain aiexan bizigira, eta bizki kontent dira. Ez dauzi barkamenik galdegin, ez duzi ekulutzatu gizon hori gerozik. Ez, egia errateko ez dut ezagutzen bere bisaia ez dakit norden. Ezagutzen dut bere izena, baina... Malima zinu zerbait erraiteko hor? Entzuten malima du? Zepa, ez dakit... Justu, barbada, ez izan da usapesa ez duzu urarik maite diendea, edo... Bai. Uste dute janduela utziko zuela dudanetan. Bentoa zuen gatik? Bai, biztan dena. Beste pausa bat egiten dugu, eta gero interesatuko gira baratze gintzariz, eta hori da gustuko duzuna ere. Eta aldi honetan beste eskualtalde bat, hau da Koban. Bai. Electro-swing. Bai. Eskoraz Karaban Palaz eta badira frantses taldeak, eta guk badugu Koban. Bai. Eta biziki nola bikadinak dira. Maite duzu musika alaia, mugitzen den musika? Bai, biztan dena. Ez estiloko musika entzuten duzu? Badakizu, Pampi. Ez dute janen. Izigarri maite dut Jean-Jacques Goldman ere, bai. Zuk duzu eran, baditu gauza biziki honak, Bai, biztan dena. Horregatik maite dut. Biziki ospe handiko musikaria da. Bai. Baina nautatu duzu Koban. Eta klimas gaiztoa edo horako zerbait. Noluen buteiekin girela goizuntan, eskora ikasi duen Bretañako, Lyoneko, ez dakit nola erran behar den, hasteko bai eskualduntzera izidela. Bai.
konexioa horekan, naiz ta plazer utxa bilabili nintzen bai, irudi bat etorri zait igerria, ez pentsa izaki zintzota juna naizenik, musu batekin hilko ditut nire eta zure nahiak, arrastaka eltzan zaitez nere alboan, lola eta sexuaren artekoa klimaks gaiztoa. Kuban taldearen klimaz gaiztoa kantua entzuten ginuen, eta hau noluen buteiek hautatua gure gomitazira, noluen. Eta una dintzira, beraz, ikastaldi bat egiteko, haikan eskola ikasten baituzu. Aste bat eta erdiz, untsa pasatu da? Gaur da azken eguna? Bai, oben. Utriste izanen gira? No, biziki ungi pasatu da eta hon egiten du ez bakarrik euskara ikastea. Ikasi dut pixka bat nola martxan den irratian eta hori biziki atsegina zen. Bai, zinuen txekura ikusi irrati bat edo? Ez. Ez? Ez. Justut barnetik? Bai, barnetik ez. Zenta galdegina izan zauzu ere elgarrizketa bat egitea, ondoko egunetan entzunen dena. Hori ere, astapenetik burura arte egitea, lana? Egan nahi du galdetegia prestatzea? Bai, galdetegia prestatu dut, gero joan niz urrunierat nire erakasle hoia ikusterat, egin dudan formakuntza aipatzerat. Azparnen egin zinuen hori? Bai, Azparnen, Azparneko CF-an. Azpantxika altzueten gana joan zira? Bai, hori da. Eta bizkiongi pasatu da, eta gero montaketa... Igi egin duzie? Hainitz. Obeki da montaketa egitea gero. Garbitzeko, hori Bai, garbitzeko. Normalki 10 minutu iraun behar du, baina hor 17 minutu irauten zen, beraz, bai, montaketa beharrezkoa zen. Hala, hor egin duzuna, gero montatu, garbiketa erraiten dugu, soinu hori, dudak, irriak, kendu. Bai, dena hori. Eta biziki interesgarria zen, bai. Ariketa ona. Ez ziren uste hori eginen zinuela, unat ditean? Ez, bat ere. Eta hori hemen ere ez, orain. Elkarrizketa hau. Elkarrizketa hau ere ez. Gero errandauzugu ez beldurtzeko. Bai. Baratzegintza beraz ikasi duzula eta gustu hartu duzula baratzegintzan. Bereziki armendaitzen hasi baitzinen, hor. Eta hortan nahi zinuke segitu?
Bai, nahi nuke, ez dakit, ez baldin badut egiten baratzegintza, ez dakit zer egin nahi dudan. Beraz, bai, nahi nuke baratzegintza egin eta izigarri maite dut lanbidea hau. Sasaiuntan, formakuntza eta gero lan eginen dut lagun batzuekin, instalatu dira duela urte bat, beraz bere haien bigarren sasoia izanen da. Beraz, isturitzen lan eginen dut, uda honetan, eta gero ez dakit zer eginen dudan. Bai, baratzegintzan problema da, behar duzu lur pixka bat, zure lur pixka barazkien bat, egiteko, ekoizteko? diru hainitz, eta dena hori ez dut. Baina beraz, ikusiko nola aintzinentzen den, eta ez naiz presatia, goita 4 urte ditut, beraz denbora badut, eta ongi egin nahi dut, beraz denbora hartzen dut, eta horrela etxalde desberdinetan lan egiten ahalko dut, eta hori bizki aberresgarria izanen da. Etika bat baduzu, eredu bat ere baratzegintzan? Ni kasi dut baratzegintza biologikoa, beraz ez dakit nola egin ez biologikoan, eta ez dut nahi jakin. Intentsiboa ez? Ez, gero baratzegintzan intentsiboa izaten alda, lur guti ditu baratzegintza egiten duzurarik, beraz beti lurra landu behar duzu, eta beraz bai intentsiboa izaten alda zentzu hortan, baina ez kimikoekin eta... Pozoinik erabili gabe, albezain bat eskuz lan eginez? Bai, traktore bat ongi etorria da. Baina, bai, hobeki da... En fait, baratzegintza biologikoa da agronomiarekin pentsatzen duzu, eta ez... behar da ekoiztu, hainitz, dirua ateratzeko, baina hobeki da, oinarria da agronomia. Gero hobetzen duzu zure lana, gero eta gehiago, baina... Eta tokiari egokituz, ze baratzegintza, edo ze baratze... Nola hartzen da, barazki nahi nuke ekoiztu? Denetarik ere bai, uste dut bizki importantea dela ez barazki bat edo bi ukaitea, baina gehiago. Aroekin garai hortan bizki komplikatua da baratze bat justu ukaitea bizki landierosa delako, eta behar duzu... Anitzago izan, sarsoin guzietan ere zerbait ukaiteko? Bai, segur izateko, eta adibidez, joan den urtean ukan dugu uda bizki busti bat, eta beraz, barazki batzuk ongi hasi dute, ongi handitu dute. Ongi handitu dira, bai. Bai. Eta beste batzuk ez bat ere, eta beste hauek ongi handituko dira berbada uda idojago batean, eta... Berda horri guziari pentsatu ere. Bai. Ze klima aldaketa den, eta araberan zer ekoizten alden, eta ze irrisku ez den hartu behar ere bakarrik barazki ekoizpen bakar batekin. Bai, hori da. Hori ere aldatzen ari da, ikus moldea aldatzen ari da. Zer da ikus moldea? Pentsatzeko manera eta baratzegintzan ere behar da egokitu klima hori. Bai, beti urte batean, urte bat ez da berdina
ez dakit nola gaiten da, baina ez da inoiz berdina, eta beraz bai, biziki importantea da beti ez dut itzik, baina se remettre en question, biziki importantea da, eta hori da, la résilience. Allez, gelditzen niz frantsesarekin. Azken kantu bat, entzunen dugu, partez pentsu dut, eta gero zure demora pasa batzu aipatuko ditugu, arberoan zea elkartea, arberoa feminista, eta beste demora pasa batzu ere dituzunak. Barra baten inguruan dantzan. Bai. Hale, pausa bat, eta hau da, Berde Prato hautatu duzu. Bai, zuri esker. Zerbait erakatsi dauzut ordean. Bai, adi emankizunan. Neskaren kanta deitzen da. Berde Prato, beraz, noluenek hautaturik. Nunda, hemen. Cuando me miras la boca se me corta el aire. Te asomaste a la ventana al final del día. En el pecho te brillaba una luz prendida. Qué hermoso era tu pecho, una blanca luna. No lo cubras la camisa, solo lo importuna. Querida, me condenas sin guardar reposo. Honda beso y honda muerte la que hay en tu rostro. Honda beso y honda muerte la que hay en tu rostro. Se me corta el aire, te asomaste a la ventana al final del día. En el pecho te brillaba una luz prendida. Qué hermoso era tu pecho, una blanca luna. No lo curas la camisa, solo lo importuna. Querida, me condenas sin guardar reposo. Honda beso y honda muerte la que hay en tu rostro. Honda beso y honda muerte la que hay en tu rostro. Berde Prato, neskaren kanta noluenek hautatua, eta azken minutuetan, ituko gauza batzua aipatzeko noluen, Ala nola, bai eskola ikasi duzula, baina nire kultur arloan implikatu zira, eta arberoan zehar adibidez elkartean sartu zira. Bai, sartu niz bigarren edizioa eta gero, beraz, joan den udan, eta bizki interesgarria da, hor, uste dut festivala hori bizki importantea dela, zenta bizi arazten du gure ibarra, eta adibidez joan den hastean ospatuko dugu Udaberria, beraz Udaberri gaua. Zeruten Udaberria? Bai. Egin ziruten zerbait? Bai, Udaberri gaua egin dugu, joko batzuekin,
eta pintxo batzuekin, dena hori egin dugu isturitzen. Usu gertakariak gertatzen dira artetxean isturitzen. Eta zerbeste hor ekainaren 6an izanen da kabareta bat, biziki polita izanen da uste dut. Artetxean, bai, eta beraz talentu guziak ongi etorriak dira. Goizak amarrak ditugu, naiz irratian zaudete, bertan bera geratu dira Gipuzkoako Abantzako lanuzteak, alegia pesa hoien ditutako lanuzteak, deialdiaren jakinarazpenean forma akatsa egin baitzen, Oñatz Aizpuru, egunon. Egunon, Egoi eta egunon entzule guztiak, bai greba bertan bera ez akordioa lortu delako zuk aipatu zuen moduan, baizik eta ustez greba erregistratzerakoan izandako akats bategatik, Lab eta Aurrera sindikatuek 6 greba egun zituzten aurreikusiak Gipuzkoako lurralde busen. Gaur hasi eta hilaren 22 bitarte langileen ordezkariek esan dute hori bai, naiz eta gaurko forma akats horrengatik ezin martxan jarri, greba hoiek aurrera jarraituko dutera euren aldarriekin eta laizter mobilizazio gehiago iragarriko dituztela. Besteak beste gehiegizko lanaldiak eta aparteko orduen kontroleza salatzen dute. Euren esku daude esaterako Bilbo, Donostiaga eta Gasteizko aireportuekin lotzen diren autobus zerbitzuak edota Debagoianarekin. Kasu, sindikatuek diotenez, enpresak ez du egoera bideratzeko borondaterik eta bien bitartean Gipuzkoako Foru Aldundia ezikusiarena egiten ari da. Gatazkan esku hartzeko eskatu diote, bera delako nolabait, azken erantzulea onena. Eta ekainaren 5ean Gasteizko udalak eskubiderik gabe uzten gaitu lemapean mobilizazioa egingo dute Arabako hiriburua, udalari erroldatzeko eskubidea inolako baldintzarik gabe aitortzea eskatuz. 2023an kanpaina abiarazi zuten zenbait kolektibok errolda bera eskubide eta bete behar bat delako udalerri batean bizi diren pertsona guztiak inskribatzen diren erregistroa eta horren bitartez oinarrizko baliabide batzuetara sarbide ematen da. Eta ehunka laguni hori oztopatzen ari zaiela bertako udala salatu dute eta hala mobilizazioak iragarrien kontatu dizuegun moduan ekainerako entzun duzuen gisa. Errepidei dagokionez, esan, gaurkoan trafiko astuna espero dela eta haietako oztopetako bat, AP bat errepidean Lehintz Gatzagan Eibarrerako noranzkoan errail bat itxita eta autopilaketak daudela momentu honetan. Eguraldira garpena jaso ezagun, Iker Ribarluzea. Giro nahasiaren eraginpean jarraituko dugu asteazken honetan ere. Goizean hodeiak ugariak izango dira lurraldearen ekialdean, hau da Nafarroa ekialdean eta Ipar Euskal Herrian. Eta Ipar Euskal Herrian gainera, eta gehien bat Pirineo kontra oraindik euri zaparrada batzuk izango dira. Goizeko lehen orduan mardu xamarrak izatea baztertu gabe. Gainantzeko lekuetan hodeiak eta ostarteak izango dira eta giro ateri eta lasaia nagusituko da. Eta lurraldearen mendebaldean gainera nahiko eguraldi polita nagusituko da. Arratsaldeko lehen orduan lurralde osoan giro lasaia izango da, baina jada mendebaldetik barrena hodeiak ugaritzen hasiko dira. Eta arratsalde erditik aurrera euri zaparradak nagusituko dira. Zaparradak mendebaldetik ekialdera mugituko dira, lurralde osoan bustiko du, eta tarteka zaparradak mardulak izango dira, ekaitzak jotzea baztertu gabe bereziki mendi inguruetan. Haizeak goizean eko mendebaldetik joko du, arratsaldean ipar mendebaldera egingo du, eta aldaketa unean gainera bolada zakar batzuk utziko ditu. Temperatura minimoak jaitsi egingo dira, 0 eta 9 gradu bitartean errendituko dira. Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan izotz puntu bat ere izango da. Maximoak aldiz, zertxoa bada ere gora egingo dute, Kantauri Xurialdean 14 eta 16 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego Xurialdean 11 eta 17 gradu bitartean, temperatura friskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak Erriberan, eta goiz partean, Pirineo kontran eta Ipar Euskal Herrian botatzen duen hori, 1000-1200 metrotik gora, elurretan izango da. Hauxe beraz Egoi, kontatzeko genuena. Eskerrik asko Oñatz, eta entzuleok 10 eta 4 minutu ditugunean, hementxe utziko dugu bihartik aurrera, udaberriko oporraldia, eta ordura izango gara zuen parean 9 aurrera boletin batekin, arratsaldeko ordu batetan berriz, albistegi nagusian gozatu porrez aldu zuenok, eta gozatu jarraian bigarren kafearekin aio. Naiz irratia.
Naiz irratian, bigarren kafea.